Transexualitate egoeran dauden adingabekoen familien elkartea da. Gure artean elkar laguntzea, familia berriak eta informazio eski etortzen zaizkigunei informazio hori helaraztea eta gure babesa eta maitasuna ematea. Eta realitate honen berri gizarteari ematea, ez? Oso garrantzitsua delako zerbait onartzeko ulertzea, ez? Hitzeiteko ahalmena euki zuenean, gure alabak 3 urtetik aurrera esan genezake, hasi zitzaigun esaten, neskatiko bat sentitzen zela, laguntxoei ere esaten zien, bera neska bat zela, eta tartean ikusten genuena zen bakardadea handia genuela, gure inguruak ez zigun horren erantzunik ematen. Asteburu pasa topaketa bat edo antolatzen dugu, helduei formazioa eskaintzen zaie, eta nerabezaroan sartu diren gaztei, beraien gorputza maitatzeko eta onartzeko tailerrak ere eskaintzen dizkiegu, gorputzen aldaera hoiekin ondo eta gustora sentitzea, eta bizipoza izatea, ez? Indarra izatea aurrera egiteko. Deskubritu genuen elkartea existitzen zela, lako batean, hor gure zalantza guztiak eta argitu ziren, gure alaba pozez txoratuta itzuli zela Iruñara, gu ere negar malkotan, oso asteburu hunkigarria izan zelako gura. Familiak ezagutu, hitzaldiak ere eskaini ziren eta hor benetan ikusi genuen zertzen gure alabari gertatzen zitzaiona, ez. Oso garrantzitsua da gizarteratze lan hau egitea, hortan azpimarratzea, horretan inplikatzea instituzioak, maila guztietako gizarte mailako erakundeak, aniztasuna osatzen dugun gizarte osoaren isla izatea guztion lana dela, ez? Gaur egun ezarriak dauden genero eredu horiek puskatzea eta bukatzea bazterkeri honekin, ez? Guztion esku egon beharko lukela. Nire alabak mandidan lezioa izugarri izan dela, berari esker ezagutu dudala munduan hitzago bat, aberatsago bat. Erronka polit bat jarri didala aurrean eta bere eskutik aurrera egingo dudala edo egingo dugula. Bera eta bera bezalako haur guztiak zoriontsuak izan daitezen.